osasuntsu eta pozikeko programa honetan denboraren kudeaketa eta produktibitateari buruz arituko gara. Horretarako, Ibon Gurrutxaga medikua dugu gurekin. Kaixo Ibon, zer moduz? Arratsaldeon. Orduan, produktibitatea, ari gara beti produktizitu behar dugula, produktibo izan behar garela, baina pasatu gabe, bestela estresatzen gara nahikotxo. Bai. Azkenean, gizarte honetan ekartzen gaitu produktiboak izatera eta beti lanean egotea edo lanetik kanpo baldin bagaude gauzak egiten hori. Orduan, kontuan lasai egon behar gara edo gauza asko kontuan izan behar ditugu eta baita aspertzeko momentuak izan behar ditugu. Hori diote, ez zarela aspertzen eta orduan ez dugula sormena, ez irudimena, ez ezer lantzen. Hori da. Ez, automata batzuen modura. Bai. Baina, bai egia da, batzutan, mila gauza baldin baditugu, denbora kudeatu behar dugula nola baitez. Eta horretarako, zerrendak edo agenda batean gauza puntatzea izatea, nahiko onuragarria dela diote, ez? Bai. Hori, gomendatzen dena da, agenda batean jartzea egun horretan egin behar ditugunak, edo hilabete batean adibidez egin behar ditugun guztiak agenda batean jartzea edo notatxo bat egitea ariketa guzti horiekin edo egin behar dugun guzti horiekin eta gutxinaka egiten joatea. Baina baita gomendatzen dena da, adibidez orain gaur egun mailarekin gaude orduro edo minuturo jasotzen emailak, denbora tarte bat erabili hori egiteko, maila begiratzeko, adibidez, maila edo beste gauza batzuk. Eta gero beste guztia beste gauzetarako erabili. Eta gero, Pomodoro teknika baita ere honetarako askotan hitz egiten da horri buruz, baina nik zehazki ez dakit zer den, zuk badakizu zer den. Pomodoro teknika erabiltzen hasi zen ikasterako momentuan, Adibidez, liburutegian gaudenean eta ikasi behar dugunen, ez dakit, azterketa bat daukagulako. Pomodoro teknika jende asko erabiltzen du. Zer da Pomodoro teknika? Gu jartzen dugu nahi ditugun minutuak edo orduak eta denbora guzti horretan ikasten egonen gara, adibidez, 25 minutu ikasten, mugikorra alde batera utzi, distrakzioak alde batera utzi, portatila edo ordenagailua, mugikorra, beste guztiak, lagunak baita, bakarrik ikasten egon, eta gero 5 minutu edo nahi ditugun minutuak, mugikorra hartzeko edo komunera jateko, edo hitz egiteko, eta gero berriz, beste 25 minutu ikasten egoteko. Esatu dut 25 minutu, baina ordu bat izan alda, edo. Beraz, denbora ere kudeatzeko teknika bat da, ez? Eta orduan badakigu 25 minutu horietan bakarrik ikasten egonen garela. Eta ze lotura dago hori denbora ongi aprobetxatzea eta produktiboago izatearekin? Produktibo izatea baita ekarri dezakena da burnauta, beti ez dakit zerbait egiten baldin bagaude edo denbora aprobetxatzen aldioro edo egunero hori ekarri dezake baita burnauta, azkenean erretzea esaten dena edo eta depresioa agertu daiteke, antsietatea, orduan izan behar ditugu baita, Pomodoroko 25 minutuiek, antzeko zerbait, 25 minutu lan egiten, eta 5 minutu ezer egin gabe, gure egunean zehar baita, ez dakitzen bat ordu produktibo izaten, baina gero beste X ordu, isa ordu izan behar ditugu, kirola egiteko, irakurtzeko, ondartzan egoteko, edo ez egiteko. Kostaren zaigun ikusten izarte moduan hori egitea, askotan sentitzen gara, gu batzutan ez zer ari garenean egiten edo, pixkat gaizki izan daiteke. Eta gero, sentitzen dugu ere, jendeak ez duela inbeste respetatzen lanean zaudenean edo zure denbora librean zaudenean, zerbait egiteko esaten dizutenean eta lanean nago, respetatzen dizute, baina nire momentu dasaian nago, orduan, ez dute hain ongi hartzen, ez? Eta horren
handienan ikustut mugikorrak direla, ez? Ze mugikorrarekin laneko mailera konektatuak gaude, WhatsApparen bitartez gure nagusia idatzi aldu, ez? Idatzi aldigu, lankide bat idatzi aldigu, gertatu zaion arazo bati buruz, eta guk adibidez, oporretan gaude mendipunta batean edo Kariben. Orduan, deskonektatzea baita geroz eta gehiago kostatzen zaigu. Orduan, nik uste dut, alde batera utzi behar dugula lana, gure aisialdia. Eta ze tresna edo erabili ditzazkegu hori denbora ongi kudeatzeko eta esentitzeko momentu oro produktibo izan behar garela eta denbora probestu behar dugula lanerako edo... Badaude mugikorrako aplikazio desberdinak, Pomodoro esan duzu moduan, Todoist adibidez beste aplikazioa da, eta hor jarriko ditugu egin beharrekoak, baina betiko agenda, paperizko agenda, hortan baita gaur egun edo mugikorreko agenda erabili dezakegu, egineko horiek betetzen joateko. Jarriko ditugu praktikan, ez? Batutan ere, agenda horiek ere nahiago ditutze, ez duizu momentu oro ikusten egin behar duzu guztia, ez? Orduan baduzu agenda hor, joaten zara begiratzen eta gutxinaka nahi duzunean, ez? Hori, bai, oso garrantzitsua da, eta oso garrantzitsua da lanean gaudenean, lan horretan egoten, baina aisialdian edo porretan gaudenean, hori errespetatzen. Ze azkenean biak nahazten baldin baditugu, azkenean kalteak ekarri ditzakete. Horrekin miratuko gara eta saiatuko gara aurkitzen. Bai. Mila esker, Ibon. Zuri. Gaixotasun kardiobaskularren prebentzio osasun prebentiboan. Gaixotasun kardiobaskularrak bihotz eta odol hodietako gaixotasunak munduko heriotza kausa nagusietako bat dira, baina prebenitzearen bidez asko saihestu daitezke. Osasun prebentzioak bihotz arazoak saihesteko eta bihotza osasuntsu mantentzeko estrategiak ezartzen ditu. Hona nola. Elikadura osasungarria. Gantza saturatuak eta transgatzak prozesatutako elikagaietan murriztea. Oleiko osasungarriak adibidez oliba, olio, fruitu lehorrak eta zereal integralak gehitzea. Bihotzaren osasuna hobetzen laguntzen du. Horrez gain, gatza eta azukre gehiegi saihesteak odol presioa eta pisua kontrolatzea ahalbidetzen du. Jarduera fisikoa. Ariketa fisiko erregularra egiteak bihotzaren indarra hobetzen du eta odol zirkulazioa eta kolesterol mailak kontrolatzen laguntzen du. Bihotz arazoak saihesteko astean 150 minutuko ariketa moderatu egitea gomendatzen da. Pisua kontrolatzea. Obesitatea gaixotasun kardiobaskularren arrisku faktore nagusia da. Pisua egonkor mantentzea eta eguneroko elikadurak orekatzea berdintasunean eta neurrian bihotz osasuna zaintzen laguntzen du. Gizentasunaren eta estresaren kudeaketa. Estresa eta tentsio bihotzaren gaixotasun arriskua handitzen duten faktoreak dira. Bihotzaren osasuna hobetzeko, estresa kudeatzea eta zure ongizate zaintzea funtsezkoa da. Tabakoaren eta alkohol murriztea. Tabakoa eta alkohol gehiegi kontsumitzeak bihotzaren osasuna arriskuan jartzen du. Horregatik, hauek saihestea edo mugatzeak prebentzio estrategiaren parte garrantzitsu dira. Dieta eta gaixotasun kronikoen prebentzioaren arteko erlazioari buruz hitz egingo dut. Alde batetik, zuntza duten elikagaiak saiatu behar gara hartzen. Hau da, barazkiak, lekaleak eta fruta osoa. Gero, azukre erantzirik gabeko janaria saiatu behar gara hartzen. Karbohidratu konplexuak aukeratu behar ditugu gure plateretan. Hau da, oloa, arroz integrala eta bar.
Eta gero, janari prozesatuak, freskagarriak eta gozokiak murrizten saiatu behar gara. Ze elikagai dira gomendagarriak kolesterola murrizteko eta bihotzeko gaixotasunak saihesteko. Bueno, alde batetik, landare jatorriko gantz osasungarriak aukeratu behar ditugu, hau da, intxaurrak, aguakatea, oliba, arrain urdinak, saiatu behar gara aukeratzen, omega 3 gantzazidoak dituztelako, izokina, antxoa, berdela eta abar. Zuntza ugari duten elikagaiak ere saiatu behar gara aukeratzen, lekalea, oloa, fruta eta barazkiak, erran duten bezala. Eta gero, gatza eta gantz saturatua duten produktuak gutxitzen saiatu behar gara. Hau da, estebeteak, opil industrialak eta frigituak saihesten saiatu behar gara. Zein da elikadura osasuntsu eta minbizi arrisku txikiagoren arteko lotura? Bueno, erran duten bezala, zuntzu ugaria duten elikagaiak sartzen baldin baditugu gure plateretan, kolon minbiziaren alde prebentzioa egiten aldugu. Hau da, murriztu egiten alda kolon minbizia izateko arriskua. Lotura honek oinarri zientifikoak ditu, esteetako mugimendua bizkortzen duelako zuntzak, eta honela toksinak eta hondakinak lehenago kanporatzen aldira. Gero baita mikrobiota osasuntsuago bat edukitzen laguntzen digu. Eta baita estrogeno eta bestelako hormona mailak orekatzen laguntzen digu. Estrogenoak gorotzaren bidez kanporatzen dira eta honela minbiziaren arriskua murriztu daiteke. Baita, obesitatearen arriskua gutxitzen alda. Hau, minbizi askoren faktore nagusienetako bat delarik. Bertzalde, gantz osasungarriak inflamazioa murrizten du eta hau minbiziaren aurrekari bat izan daiteke. Bai bularreko minbizia, pankreaseko minbizia eta gibeleko minbizia bezala. Antioxidatzaileetan aberatsak diren elikagaiak ere gure zelulak babesten laguntzen digute eta komenigarriak izango litzateke gure dietan sartzea. Gero, haragi gorriak, munduko osasun erakundeak dioenez, eta batez ere haragi gorri prozesatuak, hau da, eurdaiazpikoa, saltxitxak edo hamburguesak bezala, minbiziaren arriskuaren lotura, minbiziaren arriskuaren lotura handi bat dute. Batez ere koloneko eta ondoesteko, osea, estelodiko minbiziarekin. Zergatik, haragi prozesatuek nitrosaminak izeneko sustantzia batzuk dituztelako eta hauek ikusi dira, demostratu dira minbiziarekin erlazio zuzena dutela. Eta gero, kontserbatzaile kimikoak dituzte ere prozesatu hauek, nitrituak eta nitratuak bezala, eta ere bai minbizi arriskua handitzen dute. Ez dut erran nahi, haragia erabat saihestu behar denik, baina kontsumoa murriztea gomendatzen da. Astean 2 aldiz jatea gehienez. Ariketa honen bitartez, luzatuko dugu atzeko parte guztiak. Orden, orpua apoiatzen dugu lurrean, behatzak goiti behire eta saiatu behar gara tripa hankara hurbiltzen. Hor mantenduz eta bueltatu. Orain, gluteoak landuko ditugu. Gluteoak dakizuen bezala ipurdian daude. Pareta erabiliko dugu gluteak luzatzeko eta berriz ere konpentsazioak ez izateko lurrean egingo dugu ariketa. Orain arte egin ditugun guztiak lurrean badira eta bada gure bizkarrezurraren zuzenketa egiteko. Orduan, lurrean jarriko gara, bakoitzak bere espazioa hartu dezake. Frogatu dezakegu,
luzatu pixka bat hanka eta eskuineko gluteoa lantzeko ezkerreko hankaren gainean jarriko dugu eskuineko orkatila. Hemen tiroi alakoa nabari dezakegu. Ez badugu asko nabaritzen eta gehiago nahi badugu, tolestu dezakegu hanko hau. Gehiago edo gutxiago nahi baldin badugu, luzatu hanka. Ariketaren bigarren partea egin dezakegu belauna bultzatu pixka bat eta tiroia gure gluteotan aldatuko da. Beste hanka nahi baldin badugu egin, berdina. Sartu barrura eta dolestu pixka bat hanka. Ere, bakarrik edo nahi baldin badugu, belauna barrurantza bota dezakegu. Honekin, batzuetan aski da. Hori bai, egiten dugun ariketaren arabera, minutu bat, 40-45 segundu egon gaitezke. Paretatik ateratzeko, albo batera jarri, eta listo. Heziketaren barnean askotan ezetz esatearen kontua oso gaizki eramaten dugu, bai? Zergatik oso zigortuak izan garelako, edo esan digutelako beti gu prest egon behar garela beste nahi eta beharrak asetzeko, eta bar. Eta horrek oso ondorio txarrak izaten ditu gure buruarendako, azkenean ari garelako besteen behar eta nahiak asetzen, eta gure bizitza ez dugulako guk nahi dugun moduan garatzen. Zer gertatzen da orduan? Ez gara ongi sentitzen gure bizitzarekin, ez gara ongi sentitzen gure buruarekin, eta autoestima jaitsi egiten dela. Estresa handia sortzen da, eta antsietatea zergatik gomer naizelako pendiente denbora guztian besteen beharretaz, eta horiek asetzeaz, eta bilabetu behar ditut baliabideak hori lortzeko ere bai. Eta gainerari naiz nireak alde batera uzten, eta askotan igual ez ditut ez da betetzen ere. Horrek eragiten du frustrazio handia eta haserrea sortzea bai besteekin, eta bai nire buruarekin ere bai. Eta nik nahi ditudan helburu horiek lortzen ez ditudanean, depresioekin az gaitezke, eta gure buruari min egiten hasi ahal gara. Orduan, egiten ditugunean horren beste gauza besteentzat, eta ez ditugu egiten gure buruarentzat, gatazka handiak sortzen dira. Azkenean, deitzen duguna dena pilatu, eta azkenean eztanda egin, esaten diogunari. Asko pilatzen dugu, haserrea, frustrazioa eta bar, eta azkenean eztanda egiten dugu edozein pertsonarekin, eta horrek gatazkak ekartzen ditu. Eta beste pertsonak agian ez du ulertzen ere zergatik gertatzen zaigun hori. Oso normalizatuta dagoelako egoera hau. Eta orduan, sortzen da gehiagizko karga gure buruarendako, gure helburuak lortzeko zailtasuna handiak daude, gure harreman sozialetan eragina izaten du azkenean, ze igual ebitazioa ere bai, ez dute ez dakizeinekin egon nahi, eskatuko didalako zerbait, eta ezetz esaten ez dakidanez, egiten dudana da desagertu. Horrelako jokabideek besteek ere ez dituzte oso ongi ulertzen, eta arazo handiak ekartzen dituzte galerak batez ere, edo liskarrak. Zer egiten aldugu hau gainditzeko edo betzeko, zentzu honetan. Lehenengo gure mugak ezagutzea oso importantea da, zer egiten aldugun benetan, zerrez, noraino heltzen algaren. Oso importantea da besteekin argi eta zuzena izatea, Edukitzea aldarte jatorra eta irmoa ere bai, ez utzi manipulatzen edo ez utzi zuk esandakoari buelta ematen. Asertibotasuna lantzea oso importantea da, eta hori gaur egun edozein tokitan aurkitzen aldugu, interneten, liburuetan eta bar. Eta agertzen diren adibideak askotan oso politak dira, baina behin praktikatuta ez da zaila gure bizitzan egunerokoan aplikatzea. Saiatu behar gara errudunez sentitzen, saiatu behar gara ezetz hori esaten dugunean jakitea, hori ezetz esateko eskubidea dugula, ez gaudela derrigortuta.
batzutan segun norekin gauden eta zein den eskaera, alternatibak ere eskaintzen alditugu, edo nik egiten aldut parte bat bakarrik, edo zergatik ez duzu egiten ez daki nola, ez? Hori lantzea, eta gauza guztietatik ikastea, ez? Hau da, nola lortu dut kasu honetan ez esatea? Hori errefortzatu, hori errepikatu, begira, kasu honetan, hau esan zidanez, azkenean ez nuen ezetzik esan, eta onartu nuen nahi ez nuen zerbait. Hausnarketa hori egitea, inkluso horri batean edo kuaderno batean apuntatzea, eta gero errepasatzea ikusteko nola hobetzen aldudan nire jokabidea, nire jarrera, eta azkenean nire autoestima. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.